Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gero eta nabariagoa da inauteri usaina duela 2 asteburu Leitzan ospatu ziren atzo Zunbilean eta gaurtik hasita festan dabiltza Iturenen, Zubietan eta Aurtitzen. Gaur goizean Zubietako joaldunak, mozorroak eta karrozak Iturenera joan dira Aurtitzen bisita egin ostean. Desfilea eta gero bakoitza bere herrira itzuli da eta une honetan bazkaltzen izango dira, arratsaldeko musika saiorako eta gaueko afarirako indarrak hartzen. Bihar Iturendarrek bisita itzuliko diete Zubietarrei, kasu horretan ere Aurtiztik pasata. Plana berdina izango da. Desfile egin eta gero bakoitzak bere herrira buelta festarekin jarraitzeko. Etzitik aurrera kontuen eguna izango dute. Asteazkenean Zubietan, ostiralean Iturenen eta igandean Aurtitzen. Gosari ederra eginda joango ziren joaldunak eta gainontzekoak Iturendik Zubietara. Ez dakiguna da zehazki zer gosalduko zuten. Zuek ikusten dituzue kruasana jaten? Ba ez dakiz esan, baina gaur kruasantaren nazioarteko eguna da. Frantziar jatorria duenaren ustea zabalduta dagoen arren, kruasanak Bienan du jatorria. Ostopil masa, legamia eta gurina dira bere osagaiak. 17. mendean Otomandar Inperioak Austriako hiriburuari eraso egin omen zion. Gauez lanean aritzen ziren okinak erasoa hartu eta ejertzituari abisu eman zioten. Modu horretan, erasoari aurre egin eta otomandarrak bidaltzeko gai izan ziren austriarrak. Eta hori ospatzeko hasi ziren okinak, ilargi erdi baten formako opiloiek egiten. Hain justu ere, ilargi erdia zen Otomandar Inperioaren ikurra. Agian saioa amaitutakoan kruasan bat mirindatu dezakegu, ez? Madalenen ordez. Bueno, tira. Baina gaur kruasana jandut Madalena baten ordez Klonatu egin dituztela dirudien goizotan ea zerbait aldatzen den Daño beltzak ditut gainean tauriz guzti nahi dut gaurkoan Daño beltzak ditut gainean tauriz guzti Kruasan asko jan izararen itxurarik etzuena Mahatma Gandhi zen. Gaurko egunez hil zuten 1958an Indiako estatuaren sortzaile modura jotzen dena. Egun hartan, Gandhi bilobekin zegoen otoitz bilera bat egiteko bidean. Naturam Godse hindu abertzaleak gertutik 3 tiro egin zizkion. Godsek berak epaiketan azaldu zuenez, musulmanekiko zuen tolerantziagatik hil zuen Gandhi. Gandiren filosofiak bakezaletasuna iraultzarako bitarteko gisa aldarrikatzen du eta bizitza osoan mota guztietako indarkeriaren aurka egin zuen. Ekonomiari buruz uste zuen kapitala ez dela lanaren gainetik jarri behar, ez da alderantziz ere. Bi ideiak arriskutsuak zirelako. Oreka aurkitu behartzen, biak zirelako garrantzia handikoak garapenerako. Oso bizimodu apala izan zuen, pentsa, soinean zeramatzan arropak ere berak egin zituen. 19. mendean erreforma garrantzitsuak gertatu ziren Indian. Mugimendu horiek hinduismo tradizionala, erreforma sozial eta ideia politiko berriekin elkartzea zuten helburu. Arlo horretan Gandhik eragin handia izan zuen. 1918tik aurrera, indiar mugimendu nazionalistaren buruzagia izan zen. Borrokatzeko metodo berriak izan zituen, grebak, gose grebak eta borroka armatuari uko egin zion. Britainiar dominatzaileei eusteko bakezaletasuna bultzatuz. Maulen Martin Luther King insomnioarekin gauero zopa afaltzen du mafalda gazteikin
Gandiren eriotzarekin lotura du gaur ospatzen den biolentziarik ezaren eta bakiaren eskola egunak. 1974 ospatzen da egun hau Llorens Vidal irakasle, poeta eta bakezale Mallorcarraren ekimenez. Vidalek Gandiren pentsakera ikasgeletara eraman zuen erresistentzia baketsuaren munduko ikur gisa. Egun hau ospatuz balio ezberdinak txertatu eta sendotu nahi dira aurren eta gazteen artean. Jo ordez, hitz egitea nahiago duen, oihuka aritu ordez adiskitzea nahiago duen, eta leia gordin etengabean jardun baino, batzea nahiago duen gizarte bat eraikitzeko helburuarekin. Beste modu batera esan da, bakearen kultura sustatu nahi da. Irakurketa, hausnarketa eragiten duten ariketak egitea, talde dinamikak eta elkarlanean aritzeko jokoak, ikasleen arteko elkarrizketa mailak eta antzekoak dira, aurrez aipaturiko helburuak lortzeko eskoletan erabiltzen diren baliabideetako batzuk. Barkatu, esan altu xau ez dizuten zun, isilik hau, mesedez, honela ez dugu elkar ulertzen, horren beste oiuotak agero, gai ezberdinetan geunden guztio zen badezadita izutzak, gaueko buruko minak. Ahaztutako gaixotasun tropikalen mundu eguna ere bada gaurkoa. Munduko komunitaterik txiroenetan 1.500 milioi pertsona daude gaixotasun hauen mehatxupean. Gaixotasun hauen gehiengoa prebenitu eta ekidin daitezke behar bezalako baliabideak izan ezkero. Zentzu horretan, mehatxupean dauden pertsona horientzat guztientzat ezinbesteko baliabide horiek jartzeko indarrak batzeare aldarrikatzen da. Osasunaren mundu erakundeak erronka bat jarria dio bere buruari 2030erako gaixotasun horiek guztiak desagertaraztea. Gaixotasun biralak, parasitarioak edo bakterianoak dira, eta askotan, berauek pairatzen dituzten pertsonak diskriminazio eta bazterketa sozialaren biktima izaten dira. Dengea, lepra edo errabia dira besteren artean gaixotasun horietako batzuk. Ametxetan, gautzen gera, bazterretan, pozadeku, bihotzetan, egun berri baten zai. Zuetani, ametxetan, gautzen gera, bazterretan, pozadeku, bihotzetan, egun berri baten zai. Paradisu bat irudikatu, ederren azarela ezin dizutukatu, sentimenduak bihotzean dira metatu, elkarrekin batera bidaiatu dezagun, ezin dez gehiago, ulertu nazazu. Baina tira, astelena berez bada nahikoa egun gogorra eta dena ez da eriotza eta gaixotasuna izango. Gaurko egunez jaio zen Azkoitian Rafaela Etxaniz, raketista profesionala, Madrilen, Sabadellen eta Logroñon jokatu zuen, eta Rafeli eta Etxaniz izengoitiak erabili zituen. Rafaelaren aita, Jose, Azkoitiko pilotalekuko kantxeroa zen, eta bere eskutik hasi zen frontoian raketan jokatzen. Rafaelak eta bere lengusu Aurea Etxanizek bideoparoa izan zuten raketaren munduan. Biak iritsi ziren profesionalizatera. Aintzindariak izan ziren raketista profesionalak. Aurreko mendeko 40 eta 50 hamarkadetan izan zuten urrezko aroa. Madrilen eta Bartzelonan 7 frontoi zeuden. Hego Euskal Herriko 47 herritako 237 raketista profesional zeuden zenbatuta. Zenbaki garrantzitsua da gainera, 1940 hamarkadako estadistiken arabera, emakume lizentzia gehiago zeuden gizonenak baino. Garaiko emakume aurreratuak izan ziren, familia eta herria utzi eta lanera alde egin zutenak. Ausartu zirena, gorero izateari utzi ziotela, jardin handi ontako lore ederrena. Musika kutsua duen egunere bada gaurkoa. Gaurko egunez eman zuen azken kontzertua The Beatles taldeak. Londonen izan zen, Applek bulegoak zituen eraikinaren teilatuan. 40 minutuko emanaldia izan zen eta ohiko laukoteak Billy Preston izan zuen lagun azken saio hartan. Get Back abestiarekin hasi zen kontzertua eta abesti beraren bertsio batekin amaitu zuten. Kontzertua ezin izan zuten nahi bezala bukatu ordea. Emanaldiaren ikusminak
Emanaldiak ikusmin handia sortu zuen eta jende asko pilatu zen eraikinaren inguruan. Trafiko arazo handiak sortu ziren eta poliziak eten egin behar izan zuen kontzertua. John Lennon, Paul McCartney, George Harrison eta Ringo Starr elkarrekin ikusteko azken aukera izan zen hura. Get back, back to where you once belonged. Get back. Eta Phil Collins, Genesis taldeko lehen bateria jotzaileare gaurko egunez jaio zen 1900 eta 51 Peter Gabrielek taldea utzi ostean berak hartu zuen bandaren ardura eta baita mikro ere. Estudioko 15 disko argitaratu zituzten talde modura. Collinsek gerora bakarkako ibilbideari ekin zion. 1981 argitaratu zuen ibilbide horretako lehen diskoa, Face Value. Haren atzetik beste 7 etorri ziren, azkena 2010an kaleraturiko Going Back. Akaso jende gehiagik ez dakiena da Phil Collins antzezle lanetan aritu zela musikan jardun aurretik. A Hard Day's Night eta Chitty Chitty Bang Bang obretan aritu zen. Eta saioarekin hasi aurretik lankide batzuk ere zoriondu behar ditugu. Gaurko egunez argitaratu zen Gara egunkariaren lehen alea 1989an Baltasar Garzón epaileak egin egunkaria itxi eta 6 hilabetetara. Sorreratik 2004 bitartean Mertxe Aizpurua izan zen zuzendaria. Ondoren Josu Juaristek hartu zuen Aizpuruaren lekukoa eta 2011an gaurko egunez hartu zuen kargua egungo zuzendaria den Iñaki Sotoko. Hemendik zorionik beroenak Garako lantalde guztiari eta jarrai dezatela beste inbeste urtean gutxienez. Gainera, Iñaki Sotorekin hitz egiteko aukera izango dugu gaurko saioan, hemendik oso minutu gutxira. Itzegingo du eskurik eskurekin geroa seguru geure dugu eta gara egin dugu. Gaurkoan sarrerako edukiekin saio oso egin genezake, baina hori ez da posible, beraz hasi beharko dugu, ezta? Bai, ara beharko du. Bai, nik uste garaia badugula. Harrika kolektibo ezagutuko dugu, Galder Beramendirekin eta Adriana Urmenetarekin. Migrazioaren eta mugen inguruan ariko gara Kairos proiektuko Malen Garmendiarekin. Eta Idoia Davila Oskudunek Oskarretarako izendatuta dauden pelikulak non ikusi daitezken kontatuko digu eta baita hainbat proposamen ere. Aizue, horrela kontatuta, gaurkoak ez du itxura txarrik. Gaurkoak ere esan nahiko duzu, ezta? Bale, markatu. Bueno, gaurkoak ere ez du itxura txarrik, ez esango dizuegu guk, nahi baduzue urrengo 2 orduak gurekin igarotzeko gonbite hau onar dezazuela. Urtarrilak 30 ditu gaur eta astelena da, ongitorri guztioi bigarren kaferan, naiz irratian zarete. Zuekin, June Romate Tibarguren. Arratsaldeon. Zen muzko aste burua, June? Bueno, ondo. Segun zertan? Oida, segun zertan. Parandarik ez omen du egin, baina ikarragarrizko astelena dauka, Julen Goikoetxea Orbegozok, arratsaldeon, Julen. Baita zuri ere eta horrela harritzen hau, Parandaren gati balitzikera, ondo, baina parandarik ez egin eta astelena izate hau, ez dut bat ere gogoko. Uste dut adinaren kontu ere badela. Arratsaldeon Inigo. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 519 du, arratsaldeak 4 eta 19 minutu izango ditu segituan eta ederra litzateke esatea gaur urtarriak ere 19 dituela, baina ez urtarriak 30 ditu bukatzear dago eta gu hementsi izango gara zuekin urrengo 2 orduetan, hainbat gauza interesgarri elkarbanatzeko. Beraz, plazer baduzue, geratu hor.
all the broken pieces to fade and lay your head upon my shoulder till you wake and sleep through the stormy winter. We'll escape. You know I will be here at the end of the day. You know you're never alone. Andrea Trianaren kantu honekin, Song for a Friend abiatuko dugu gaurko saioa, gaurko 519 hau, eta noski saio oro hasten dugu maite dutei tarte ginez, eta gaur ere alaxe hasiko dugu gaurkoa. June Romateti Ibarguren, zein da zure gaurko maite duta? Nire gaurko maite duta da, maite dutela gauzak antolatzea, esan nahi dut, afariak, sorpresak, normalean afariak baldin badia ere sorpresak dira. Despedidak eta olakoak guzen zaizkitelako antolatzea eta urtebetetze festak. Horrek ekartzen duen askotan da, ne urtebetetze festaren ikantolatu berdetela. Jendeaz dago beratzen bestela. Ze guapo, ez? Bai, baina, bueno. Piskat Juan Palomo da hori. Da, piskat, preocupatu eta, bai. Jo, norbaitek gero sorpresatxorik egiten dizu edo, zure urtebetetze festan dena dago jeidatzia, dena dago zuk antolatua, eta ez dago norbaitek ez ustean harrapatzen zaitu edo ez? Bai, enautenan zorion zenta hori. Hortan ni aditua nahi zorketu, Nere kuadrilla hortan aditua da eta hortarako nik bidaltzen dien mezua kuadrilla bakoitzaren urte betetze denean, lagun bakoitzarena. Eta karo, nire ataz gero aztu. Baina hori, justo aste honetan eduki dugu kuadrillako baten despedida Erasmusea dijo alako, eta olako txorraditak prestatzen aitzea gustatzen zait. Ez dago gaizki. Nik esan barra dizut, aitortu behar dizut, pixkat urtebetetze zorion mezuekin alako talka daukadala, baina ez bakarrik gogoratzen naizelako, uste dudalako pixkat gainbaloratuta dagoela zoriontzearen historia hau. Neri asko zentzizkit urtebetetzeak. Jarraituko du nire tesiarekin, WhatsApp taldetako zorion mezu kaskada horiek. Oi, bai, bida pixka. 16 taldean eta 5 zorion mezuta, eskerrik asko jende, eta beste lau mezuta, eskerrik asko jende. Ufa. Baina horrak aso arazoa urteak egiten dituenarena da. Ez erantzun banaka-banaka, erantzun gero bukaeran guztien bat eta jazta. Sartu taldean eta itxoen. Baina, osea, 16 pertsona horietatik 13 elirateke zure urte betetze egunaz gogoratuko, ez paleude WhatsApp talde hortan. WhatsApparen albokalteak inigo. Bai. Dena, hemen justifikazioaren bat, garbi dago. Zein da zure maite dut, Julen? Maite dutez batekin hasiko dut astea, astelenarekin etorri naiz. Niri gustatzen zait horrela mendian eta paseoak ematea, eta azken aldian nire inguruan, somatu dudana izan da, nik esango dut, Intxurre mendiaren inguruan, kokatuko dute egoera, bada horre sagasti bat, eta sagasti horiek zaintzeko, txakur batzuk, mastin batzuk jarri dituzte, eta normalean lotuta dabiltza, baina azken asteetan inguruko jende desentiri entzun. Sagastiak zaintzeko? Bai. Jendeak ez lapurtzeko? Eta beste animalia batzuk sagastietan ere sartzeko. Ados. Eta inguruan, desenteri tokatu zait, joan direla, mendi horren inguru horretara, eta sagasti ere horretara horbildu direnean, mastinak agertu, berez lotuta egoten dira, baina askatuta mastinak agertu, eta bate baino gehiago susto ondixamarrak izan ditu, eta ez ditut maite barrolako egoerak, ez? Mendian ibiltza bai, animaliak bai, baina akaso, lotze, txakurroi lotuta egoteak, ez dakitan egon behen ere, akaso txakurrentzat ere krudel xamarra, antxe mendipuntan 1 euro lotuta egon behar hori izatea, baina egoera hori ere zu mendian zozel horrela bapatean mastin bat bidean agertziak ere, ez du oso atsegina izan behar. Gu bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, eta ez goazara azken ordukoaren bila, hori arratsaleko 5 egingo dugu, eta Goi Belategik ekarriko digu azken ordukoa, baina gaur goizean konturatu gara zoriondu beharrean ginela, garako lankide guztiak, eta euren bozera maile edo garako zuzendaria Iñaki Soto gonbidatu dugu bigarren kafera. Iñaki, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Lehenik eta behin zorionak, ez dakit inor zoriondu zaituzten gaur, pastelak izan ote diren gaur erredakzioan, edo egun arrunt bat izan den. Orain hasi dira kexak. Orain, zu izan zarelako lehena oroitu egindana, gurean, behintzat,
eta ondorioz orain ari dira eskatzen pastelak ekartzea. Eta Tolosatik zenba dagoen, aukera dagoen oraindik ekartzeko zerbait, baina bestela... Nahi izan ezkero, irratsaioa bukatu Iñaki, eta guk egiten gorrotxategi eta ezeizaren artean, bueno, eta beste pasteleria batzuk ere albo batera utzi gabe, osatuko dugu, bandejatxoa eta hurbilduko gara bertara, Pentsa, zu izan zara lehenengoa. Bueno, onartu barra daukat, hemen ezagit Julen o June izan den, goizean konturatu dena. Nik ikusi egin dut, eta gero beste mezu bat ere jaso dut. Beraz, hori horren berri emanez, beraz. Oso pendiente zegoen. Jendea gainean da. Eskerrik asko. Aizu Iñaki ondo da, baina guk pastelak eramango ditugu, txampain botila zuen kontuan. Gure kontu. Bai. Aizu, etzarete orain arte konturatu, horrek esan nahi du, akaso, bueno, gara egunkariaren zatere, egunero egunkari ateratzea badela, ospatzeko arrazoi bat, eta urtebeteatzea berak geratu dela horrez, pixkate, bueno, egoera, ez dut esango anekdotiko, baina bai, bueno, egoera historiko konkretu baten bueltan, eta lehenbailen gara jartzea, martxan bazen helburu bat, eguna urtarriaren 30 bat izan zen, baina beste edozein ere izan zitaiken, ez da? Bai, egia da, ni beti izaten dut, ez gurea bakarrik, egunkari bat ateratzea zaina txiki bada egunero, gaur egun, geroz eta gehiago gainera esango nuke, eta orduan, normalen ez gaude gauza hauei begira, eta ez gara, Junez bezala ez gara oso detallistak, igual gehiago egin beharko genuke, eta beste zea bat, bai, bintzat alarma bat jarri eta holakotan. Egia da, geneukan buruan, 24 urte diala, batez ere, 24an, 25 beteko ditugulako, eta ordurakoa hasi garelako neskero pentsatzen zer egin behar dugun. Ez da oroitzen zarete, baina espolioarekin eta zorraren ordainketarekin sortu genuen artefakto bat, 2024ako, etxe askotan, ez dakit milaka etxe batzutan egongo da nunbaiten, batzuen gurasoen etxian, txikitako kuartoan, trasteroan, eta bilatzen hasi beharko zarete datorren urtean egunero zerbait egongo eta egingo dugulako. Egunkariaz aparte. Ze ona datorren urterako ja montatzen ari garen, prestatzen ari garen hype hau, kokatuko dugu, gara egunkariaren lehen alean, 1989an izan zen, tira, gaurko egunez, urtarriaren 30 batean, Baltasar Garzón epaileak egin egunkaria itxi, eta 6 hilabetetara tartean, Mertxe Aizpurua, Josu Juaristi, eta 2011 ezkeroztik, okerezpa naiz, Iñaki, zuzeu, gara egunkariaren zuzendari lanetan, ezta? Bai, honezkero egunkarien erdien kulpan eria da. 12 urte egin ditut eta periodikoak 24. Osea, bai, honezkero hor gaude. Aizu, urtemuga borobila dator 2024an, baina urtarriaren 30an gauden honetan, eta urteak bete berri zareten honetan, baliatuko dugu, Iñaki Sotori garako zuzendariari galdetzeko zein diren, ez? 2023 urte honen helburuak, edo ez dakit, ze markatu duzuen buruan urte honetan, ja, heldutasun puntu honekin, aurrera begira edo proposamenen artean. Beitu, onartu behar dut, aurreko urtea gogor jundala. Gure sektorean egoera oso komplikatua dela. Ni ardura hartu nuenetik beti egon gara esaten, betidanik, ez gurean bakarrik, orokorrean prentsan esan da, noizbait papera amaituko tezan papera. Baina esaten genuen aldaketa kultural baten ondorioz, eta ez papera ezalako helduko rotatibetara. Eta horten olako egoeretatik gertu egon gara guztiok, alegia. Nik uste dut mundua, eta gure kasuan zehatz, zorra kitatu genuenean, gu pentsatu genuen horrekin geneukala, urte batzutarako margen bat hartzen genuela, ez? Gauzak berriro pentsatu, lasaitasun pizka bat eduki, pandemia etorri zen, eta horrek gauza guztiak txikitu egin zituen, plan guztiak txikitu egin zituen. Eta horren ondotik etorri da gerra. Eta orduan, sektore dekaden gainberan dagoen sektore batean, horrek gauza komplikatu ditu. 2023 honetarako zer nahiko nuke, uste dut irratiak lan handia egiten, irratiak beste maila bat lortu du. Iruditzen zait orokorrean gure proiektu transmedia hontan hemen egiten ari denak ekarpen handia egiten digula baitare euskararen ikuspuntutik. Iruditzen zait hor dauzkagula erronka batzuk. Aurten aldatu genuen diseinua periodikoarena eta beste aldaketa batzuk ere txiki batzuk egingo diu. Sistema oso aldatu genuen, produkzio sistema oso aldatu genuen,
Eta ondorio iruditzen zait hau dala transizio urte bat. Eta urte honetan zentratu beharko ginatekela pentsatzen ze izango dan gure ofizioa, gure lanbidea nora doan, ze ekarpen egin diezaiok egun guk herri honi kazetaritzatik, eta hortik aurrera pentsatzea ere zeintzuk diran ekarpen hori hobekien egiteko landu beharko genituzken gaiak eta enfokeak. Hori iruditzen zait, aurten pentsatu behar degula, aurten egin behar degula pixka bat introspekzio ejerzizio bat, eta hori formulatu datorren urtean pixka bat ere proiektatu alizateko, ez? Hori da. Iñaki, proiektu asko eskuartean dauzkan edo nork, eta hor norbera bere mailan senti daiteke identifikatuta, hartzen du plazerra, sentitzen duenean, bueno, proiektu hauetatik, hau martxan da, hau egina dago, hau bide honetik doa. Sentsazio hori ere badaukazu, aipatu dituzun horietako batzuk dagoeneko egonkortzen ari direla, bide honetik doa zela, lorpen batzuk dagoeneko gauzatu direla, eta horrek ematen du halako lasaitasun edo indargune bat? Bai, beitu, nire sentsazioa da, ez dakit, beste batzuena ezberdina izango da. Ni unibertsitatetik nator. Hona etorri aurretik unibertsitatean nengoen lanean eta filosofia egiten nuen. Orduan, pentsa zein alde dagoen, ez? Ni dedikatu egiten nintzen garaiak, aroak aztertzera, pentsamenduaren bilakaera mendeetan, eta hemen egiten dugu egunekoa eta are gehiago orain ordurokoa, ez? Unibertsitatearekin konparatuta iruditu zitzaidan zala toki bat non bestean ari zinen eta erosoa zen, hein handi batean, baina kazetaritza iruditzen zait daukala beste elementua eta da satisfazio handiak emate ditula. Oso gogorra da, parte batean, kale egiten dezunean ere momentuan bertan ikusten dezu kale hori, hau gaizkin dut, gaizki esan dut, ez dut asmatu, bestera batean behar genuen, baina aldi berean asmatzen dezunean satisfazio hori handia da. Kolpe bat hartze dezu, nik uste dut inkluso fizikoki igartze dezula, ez? Zierre bat iten dezunean, gogorra denean, eta lortze dezunean periodiko ateratzea, hori potentea da. Proiektuekin gertatzen da kontrakoa, eta da, askotan ez daukazu ere denborarik disfrutatzeko. Iruditzen zait adibidez, diseinu berriak ekarpen bat egin du, baina gaur egun goazen abiadura honetan, diseinu berri batek egun bat apenas iraun egiten du. Orduan, honezkero ja daukaguna da dagoena, eta ez gara geneukanaz oroitzen. Zorraren garaian beltzera jun ginen, eta ez gara oroitzen hori egin genuenik, ez? Oso denbora gutxian gauzak amortizatu egiten dira. Ta nik ustot, importantea dela ere, pizka bat atzera egin, eta perspektiba batekin ikustea zenbat gauza lortu ditugun. Eta nire ustez, askotan kanpora goazenean edo beste ikasketak, ikerketak irakurtzen ditugunean, konturatzen gara, nire ustez gurea, gure txikitasunean, humiltasunez, harrokeriari gabe, esango nuke, maila batean, herri honetan, kazetaritzarekin egin dena dela, exito kasu gutxi hoietako bat. Munduan dauden gutxi hoietako bat. Eta horretarako behar dugu perspektiba hartu, eta hori baloratzen jakin. Gaurko mugarritxoa urtebetetze egun hau baliatu nahi izan dugu Garako zuzendariarekin, Iñaki Sotorekin aritzeko. Iritsiko dira mugarri horren ajeak eta mugarri potoloagoak Laister berak aitortu digun bezala, eta horrek aitzakiak emango dizkigu sakonago eta lasaiago arekin aritzeko, baina Iñaki, gai ezain serioetan galdetu nahi nizun, proiektu transmedia bat aipatu duzu eta hori ari gara gauzatzen, ez da? Eta transmedia horren artean aurten Durangoko azokan Naiz Irratiak estreinatu zuen Labankada podcastura. Bertan, Ertzaintzako komisarioaren ahotsean ikusi genuen, entzun genuen, hobeto esan da Iñaki Soto, eta gure artean pentsatu genuen, honek badu morbo pixka bat. Ez dakit zuri jendeak zer kontatu dizun honen inguruan, entzun zaitun eta jendeari partxiki atera ote zaion, ikerketa horren komisario Iñaki Soto zela entzun zuenean. Bueno, pentsa, asko aldatu da gure bizitza eta gure herria azkenean 10 urte hauetan eta kasualidadez tokatu zaite ertzaina izan den pertsona batekin koinziditzea. Ni gainera Iruñatik nator eta orduan gu ertzaintzarekin geneukan harremana zan marginala. Ona etorri ginen arte guretzat esan polizia, eta hango polizia gainera, beste konnotazio batzu dauzka. Dena dela. Tokatu zitzaidan eta komentatu nion, behitu, kasualidadea, baina orain tokatu zait egitea ertzainarena, eta, hau guztia esan nion. Eta esan zian, berak beti lagun artean beti esaten dula. Zerbait egiten dutenean esaten du, kaso resuelto. Duan, txiste bat, beraien arteko txiste bat da, kaso resuelto. Eta pentsatu nun, Labankada bada kaso resuelto. Eta Iker Gurrutxaga gure lagunak esaten duen bezala, hau ere indegu.
Hau ere egin genuen denen artean, agurtu aurretik, orain txelabak eta 34 minutu, Harrika kolektiboaren, bi ordezkari gurekin ditugu eta segituan eurekin ezagutuko dugu kolektiboa, baina Iñaki Soto guk saioa abiatu dugu maite duten tartean, eta oraindik maite duten tartearen barruan gaudenez, galdetu behar dizugu, zer maite duzunzuk, orokorrean gaurko egun batean urtarriak 30 ditu gaur, ez dakit, zer maite du Iñaki Sotok? Bea, ostiralean eman zioten zugazarti argia saria, eta unkitu ninduen bere eskerronak, oroitu zuelako hain zuzen ere nola beraren gana joan ginen, eta eskatu genion, berak noizbait elkarrizketa batean esan zuen, gehi pentsatu gabe, bere bizitzako ametsa izango zela egunkari bateko tira egitea. Eta guk hori berreskuratu genuen non baiten, eta hori esan genion, ona gatoz, penuriaz jozita, baina zure ametsak betetzeko asmo horrekin, ez? Eta maite dut Zugazart, maite dut Unai Iturriaga, eta maite dut egunero herri honen alde humoretik, seriotasunez, zorrotz, kritiko, artez, zerbait ekarpen bat egiteko asmo duten pertsona horiek guztiak. Guk ere maite dugu, Unai Iturriaga, eta baita Iñaki Soto bera ere, eskerrik asko, gaur guretzatola ere improvisatuan bada ere tartetxo bat hartzeagatik, Iñaki, eta tira, pastelena eta txampainarena joango gara argitzen urrengo minutuetan, baina saioarekin aurrera egin behar dugu. Eskerrik asko, eta laizter arte. Bezarka bat. Beste bat, izan ondo. Katuz idatziz da irratiz egan gendenean izan nola. 4:36, Julen June, saioa martxan jarriko dugu horrelako batean? Nik esango nun zuk ez dezola maite dut esan. Egia da, baina maite dut esateko momentuare joan zait, ze eukizaituzte hemen lehenengo minuto betan entzuten artista bat eta tira, entzun duzu dagoeneko eta bestela bilatu. Baina gustatzen zait maite dut bapatean iganderratsalde batean norbaitek deskubritzen dizunean norbait. Ostras, ez dut ezagutzen, ematen duzu playari, jartzituzu kaskoak, ze normalan norbaitek zerbait entzuteko bialtzen badizu da, hau ondo entzun behar da, ez? Eta Andreia Trian entzuten aritu nintzen, tipa britaniar bat, ikargarrizko background kultura